Arroza egiten ari gara. Bi egunero arroza egiten. Txinatar begiak ipiniko zaizkit. 10 segundo bakarria oso ongi. Gero emetik tortitak egiten. Oso ondo. Epa, termomisia amaitu du. Oneri buelta eman beharko diot. Kafetxo bat, aguatxirri bat edaten esnatuteko. Biharko tortiten masa preparatuta. Oskailura eramateko. Gaurko tortita bat eginda, biherko da, baina eta gaurko hirurak, lau dauz, bat mini, gaur jateko. Eta hemen taperrak arroza banatzeko, tanta gutxi, Arroza taperretan banatu dugu, hau lanera eramateko. Eta honik oskailura eramateko, oso ondo. Itxarongo dugu, otxitu arte apurbet, ez dugu sartuko oskailura bero egoten danean, mesedez. Kafea ia edan dugu ikosten duzun moduen, hau da aguatxirri singrible, kagalera izugarria daukatia uste dut komunera joan behar nazela. Eta tortitak ondino bi geratzen zaizkit, hau enseguida buelta eman beharko diot, baina hori, fuego lento, bai, suave, bestela erreko dira, eta ez dugu hori gure, bale? Ai ama, beti tortita bat apurtu behar zait. Biharko tortitak eginda eta galdetuko diazu, baina zergaitik egiten dituzu biharko tortitak gaur? Ama, esnatuten danean, printzipioz ni baino lehen hau, beti ostuten dit bat, berak aukiteko gosaria prest, horregaitik egiten dut. Tanta gutxi amagase, baina Eta hemetik dekogu biharko masa, oskailura doa segiduen, holan bi erresnatu, sua piztu eta tortitak egitera. Hau izan da goiza, dida batean bitu zenbet gauza egin aldiren, tanta gutxi. Aizelango gozea dekoten, alabeka, Agur!